Jose Mari Beitia, Gipuzkoako Elikagai Bankuko Bergarako egoitzako arduraduna, kaixo. Kaixo, arratsaldean. Izenak berak dioen moduan hemen elikagaiak batzen dituzue, ez guztiak ordea, zeintzuk? 3 elikagai mota hartzen ditu. Alde batetik, elikagai lehorrak, o esgalkorrak, ero beste aldetik, egunin batzen ditunak. Horre dia, guztan duzu azken minutua, dia produktu freskoak, eta azkenik banatzen ditugu beste produktu batzuk datozenak, Espainia mailatik, nekazari industriatik, eta bilatzen dituenak Euskal Gobernuak. Euskal Gobernuak hori don emoten duzu doaintzan repartitzeko. Elikagai Bankuak 2 egoitza ditu Gipuzkoan, Bergaran eta Oiartzunen, zer emu hartzen du horietako bakoitzak, nola banatzen duzue lurraldea bitan? Gipuzkoa lurralde historikoa bastante kuriosoa da, baina guk daukagu Debagoiena, Debabarrena, Urola, Erdia eta Goia, eta Goierri guztia. Eta gutxiko da suposatzen da horrek elikagain ehuneko 30. 70, enkambio, dago Oiartzundik. Bitan egiten duzue, era berean bilketa handia, ezta? Nolabait esatearren, deialdi egiten dizue herritarrei eta horien berri izaten dugu, baina urtean zehar egunerokoan jasoketa nola egiten duzue? Bueno, urtean zehar jasotzen dituna dira, egunero jasotzen dituna dira produktu freskoak. Eta produktu horrek gure furgonetak, 8 furgonetak Gipuzko mailan pasatzen dira. Komertzio desberdinetatik eta denda desberdinetatik Gipuzkoa guztian, eta jasotzen ditugu produktuek, o bien alde batetiko penbotzien kadukatzen dienak, o bestelako golpiotadarenak, eta horrek ekartzen dira egunero, bai Oiartzuna eta bai Bergara, eta Bergarako eta Oiartzuneko voluntarioak eitzen dabe selezio bat, eta selezio hori nola egiten dugu, alde batetik. Guk ezin dugu emon inundik inora kadukoto produktuak. Orduan, kadukotokuek joaten dira zakarrontzia. Eta beste aldetik, gudako sistema berestezaten nik etxera nahiz panitxunak egirutia, beste bat izutzeko emon behar. Orduan, hor gelditzen dienak, bai ero ez, alebe basurara, zakarrontzira. Esan duzu, saltokietatik ekartzen dituzuela, baina bestelako produktuak ere jasotzen dituzu. Hemen adibidez ikusten ditugu, ezta, sagarrak, kalabazak, eta horiek baserritarrek ekarri dituzte adibidez. Hori da, guri hemengo baserritarrak, ez hemengo toki askotoko baserritarrak etortzen dira, nik hau daukat, eta doaintzan emotian nahi dut. Jaso, antolatu eta banatu. 3. eta azken pauso horretarako, Jose Mari, nola antolatzen zarete, nola egiten duzue jasotako produktuak hartzaileengana iristeko? Segun zenbat persona eskatzen dut zuen janaria, segun zen udalarrietatik, orduen, zartzen dugu ordenadori eta automatikamente emoten duzko. Entidare honetako bituzu hainbeste kilo garbantzu, hainbeste kilo lenteja, hainbeste kilo pasta. Orduen automatikamente prestatzen dugu hori, eta gero, etortzen da. Gehizeme udalerritako ayuntamentuko langileak, kamioiakin iruten dabe, o bien, geodoko herri bakoitzien, o udaletxea berda, bera, o bestela beste entidade batzuk, kolaboratzaile bezala. Dia, Caritas, Nagusilan, eta horrek abizte. Guk ez dugu emoten direktamente ikusta irueten. Go preparatzen dugu janarizia, etortzen dia bila, tirotzen dabe, eurek gero banatzen dabe, jende behartzuei. Hoiek hilean behin, galkorrak ez direnak eta gainontzekoak? Gainontzekoak, esan dugu azken minutua egunero batzen ditunak. Horrek emoten dira egunero. Gaur etorritxegoa, gaur urtatzen dago. Eta zer dakigu, azken hartzai horiei buruz, zuek etzarete zuzenean eurekin hartu emanetan egoten, baina badakigu zein den euren profila, zein den euren realitatea? Guk profilik ez dago, baina bai esan gutzu gauza bat. Oinala, pandemia hostien adibidez, jende noa izen zen, marrokixeak eta etorkinak ixerak. Gaur egunien bertako jendia da asko. Enoi esatea erdixa, baina eguneko 25, 30 bai. Bertakoa, lehen ez da hori gertatzen. Zergatik, euskaduna bakizulako garan, bizkate zizan gote da ben ez da. Orduen hori ja usto gainetu da bela jentiak, eta azken ikusi da izun ere zeme alabak. Janarixa birotea eta frigorifika utzi dago. Eta hortako etortzen dira eta emote jakuen. Joan zan urtien emote zotzagon, 16.000 personari, hilero janarixa. Eta Gipuzko mailan bai. Aurtenen kanbio gabiz emoten 15.000, gutxi gora bera. Datuen arabera, Debagoiena da errenta pertsonal handieneko 2. eskualdea Gipuzkoan.
Hori nabaritzen da? Debagoieneko herrietan behar gutxiago dago beste batzuetan baino? Antzera gabiz, Gipuzko mailak antzera gabiz ez dago. Eta kontrara, aberatsagoak izatera, nolabait esatearren, eskuzabalagoak ere bagara, gehiago ematen dute debagoiendarrek deialdi egiten duzuen kasuetan? Esan nahi baietz. Ondo portatzen dira, Jose Mari? Bai, baina kontu nintzen, gure objektibo bezala, objektibo bezala urtien da, Gipuzkoar bakoitzak kilo bat emoten da. Osea, gure objektibo izango litzake, 780.000 pertsona gara Gipuzkoan, hainbeste kilo batzea. Ez gara heltzen, baina oso urtuta gelditzea. Eskerrik asko, Jose Mari.